hamarkadetan urrunduta, sakabanatuta labirintoan biraka eduki dituzte euskal presoak. Euskal Herriaren siluetari begira, geziak marraztu zirudikatu genuen bidea duela 30 urte, eta sorterrira itzulera aldarrikatu dugu astez aste, egunez egun. Etxeko leioetan ezarriz, kale eta plazetako elkarretaratzeetan ateraz, preso bat kaleratu den bakoitzean erakutsiz. Gure aldarrikapenaren ikur izan da banderola. Presoen eskubien aldeko lanari bide emanez egin genuen. Hau da bere garaian sortutako ikurrura. Hau izango da ikur berria. Hemendik aurrera Euskal Herriko balkoietan egon behar duna. Etxera ekartzeko zabaltzen den garai honetarako ikur berria dugu honako hau. 35 urte ondoren presoak Euskal Herrian daude euskal gizarteari esker. Bada garaia etxera ekartzeko. Etxera bidea gertu, etxerako bidean oztoporik ez. Bidea ez da amaitu ordea. Gezien norabidea jarraituz Euskal Herrira ekarri baditugu, preso erbesteratu eta deportatuen etxerako bidea dugu oraindik egiteko eta gogo berrituta ekingo diogu azken txanpari. Etxera.